Munduan beste asko bezala, baziren txano gorritxu eta txomin ipurdi, makila kiski eta loti ederra, burdinazko zapatak eta borbor egiten duten eltzeak, kobazulotan izkutatzen diren herensugeak eta baita muxu baten zai egoten diren apoak ere. Garai batean ahoz aho bidaiatzen zuten ipuinak eta istorioak. Gaur egun ahozko tradizioa galduta dugula, liburutan gordetzen dira ipuin eta istorioak. Tránsitos liburuan 25 kontakizun jasotzen dira, baina ipuinetan ez bezala istorio hauek benetakoak dira. Naizen elkarteko 25 familiren istorioak dira, gurasoek beraiek idatzita. Emozioz eta sentimenduz betetako istorioak dira. Mintzatzen dira batzuetan beldurraz, ukazioaz eta sufrimenduaz, eta beste hainbatetan indarraz, ausardiaz eta itxaropenaz. Iluntasunean itsasargi dira istorio hauek eta haien argirik ederrenak onarpena, elkartasuna eta maitasuna dira. Baldintzarik gabeko maitasuna ere. Igazko udaberrian Tránsitos liburuaren aurkezpen berezi batzuetarako enredatu nintzan, solasaldi, jolasaldi modura poeta eta hitzen magoa den Ekaitz Goikoetxea lagunarekin batera. Bizitza uda berritzen, eskuz eskua ozao, ikasleekin lanean, aritua naiz luzaro, berezi senti daitezen, berezita ez arraro, jakina Mikele ere, aipatu beharra dago. Elkarrekin 3 urte eder ditugu igaro, Naizen elkartea sortu baino pixka bat lehenago. Orduan hurbildu nintzen, ta geroztik gertu nago. Orduan hurbildu nintzen, ta geroztik gertu nago. Ez jakintasuna eta ez ezagutza tarteko, ikasgeletan enuen behar hainbat bitarteko, Aingeru ta Edurnerekin bildu nintzen bekoz beko. Nork argituko ninduen, beraiek baino hobeto. Hitza eta kantua lagun nabil aretoz areto. Aniztasunak guztiok behar gintuzke aldeko. Arrazoirik ez da behar, motibo bat izateko. Arrazoirik ez da behar, naizenago izateko. Ekaitz lagun, Tránsitos liburuaren lehenengo aurkezpen horietakoa Bergaran egin genuen. Ta aurreko egunean, sukaldean nengoen ni afaria prestatzen, ta etxeko bozgorailutik kanta bat entzun nuen, ta pentsatu nuen, biharko saioa kanta honekin hastea gustatuko litzaidake. Doktor Deseoren kanta ederra hau zen. ¿Cuántas veces más repetiré la misma historia? El mismo niño tiembla y se esconde ante la noche. Maldita fiesta en espiral. Bailan la culpa y su castigo. Y al final de esta calle solo hay mentiras y dolor. Una mirada distinta, un agujero en esta cárcel. Una mirada distinta que me acerque a ti. Quemar los viejos mapas. El placer de transformar, trazando puentes en la noche de este largo invierno. Una mirada distinta, una mirada distinta. Bergarako kartzela zaharrean egin genuen lehenengo solasaldi hura. Eta nik egun hura kontraste eta muturreko bizipenen eztanda modura gogoratzen dut. Kanpoan sekulako hotza egiten zuen, otsaila zen, barruan ere hotz genuen, baina aldi berean sekula baino beroago sentitzen ginen Aingeru eta biok. Elkarrekin gidoirik adostu gabe aritu ginen aurrez aurre eta parez pare. Kanpoan hotz, barruan bero. Aurrean dozena bat ikus-entzule, baina etxeetatik gu jarraitzen, guri begira, gu entzuten, hainbat eta hainbat lagun eta hurbileko. Oso mamitsu aritu ginen. Azaleko konturik gabe barru-barrutik kanpora. Berokiak jantzita, baina sekula baino biluziago. Bizipenez, bizi eta bizigarri. Gogoan dut Aingeru negarrez ere hasi zela momentu batean malko jario. Eta nik irribarre egiten nuen. Irribarre banekielako Aingeru gozatzen ari zela eta une haietan zorionaren gailurretan zebilela. Eta halaxe bukatu zen Bergarako emanaldia. Kartzela zaharrean ze ederra den aske eta azal berriturik sentitzea. Egun horretan, saio hartan, Tránsitos liburuaren pasarte hau irakurri nuen. Con 2 añitos recuerdo ese guapo que te dije un día cuando te mirabas al espejo. Apenas sabías hablar todavía y me corregiste diciendo, Ama, apo no, apa. No eras aún capaz de decir guapa, pero ya sabías que eras una niña. Ya sabías quién eras. Aingeru, baina hemen apoek ez dute printze bihurtu nahi. Hemen apoak apa izan nahi dute. Halaxe esan zidan Ekaitzek egun hartan eta ni berriz liluratuta gelditu nintzen. Ze gaitasuna hitzekin magia sortzeko, ze gaitasuna oso barnetik adierazteko hitzekin jolastuz. Gerora hitz joko horri beste buelta bat bilatu genion. Gure familietan, gure etxeetan, apoak ez diralako ere apa bihurtzen. Apoak hemen beti izan direlako apa. Eta etxera bidean elkarrekin solasean eta gure sentipenak partekatuz etorri ginen. Bergarako kartzela zaharrean ospatu genuen gure lehen jolasaldia, baina hurrengo 2-3 asteetan Ordizian eta Beasainen genituen antzeko enkontruak. Eta iruditu zitzaigun lehenengo emanaldi hura aberastu genezakeela musika pixka bat sartuta, kantu pixka bat sartuta. Eta nik garai hartan banenbilen letra hitz batzuk ontzen, eta hain zuzen ere nere letra haietako protagonista azken 3-4 urteetan gehien aportatu didan eta gehien aberastu nauen pertsonetako bat zuten ardatz, Aingeru Mayor bera, beti prest, beti hurbileko ni argitzeko eta nere bide izateko. Eta maitasun kanta bat egin nahi nion, nik egiten dakidan moduan. Maite dudala esan nahi nion, Hain zuzen ere bi hitz horiek erabili gabe. Maite zaitut, baina inork inoiz esan ez dizun moduan. Eta Ordiziko emanaldirako iruditzen zitzaidanez musikak emanaldia asko aberastuko zuela, egokia iruditu zitzaidan letra hori musikaren terminologiarekin aberastea. Erabiltzen nituen irudiak eta jokoak musikari oso lotuak egotea, Aingeruri adierazteko zenbat maite dudan. Eta horretarako, eta gure liburu aurkezpena musukatu eta musikatzeko, zein hoberik Ordiziako artista eta lagun handi hau baino, Xabier Crehuet. Ederra, oso ederra izan zan. Ordizian, Tránsitos liburuaren aurkezpenean, Xabierrek kanta hau kantatzea, edertasun gehiago sortuz. Saioa amaitu genuenean, elkarrekin hitz egiten jarri ginen, orduan Xabierrek bota zuen. Aizue, kanta gehiago edo letra gehiago idazten badituzue, nik gustura musikatuko ditut. Bueno, baina hori Xabi Ekaitzi esan beharko diozu, musikatzen kantaren letra berak idatzi duelako, bera da hemen poeta. Bueno, Aingeru, poeta zu ere bazara. Gau horretan etxera joan nintzen eta ezin lokartu. Hitz horiek behin eta berriz burura etortzen zitzaizkidan. Letrak idazten badituzue? Zu ere bazara poeta. Idazten badituzue. Bazara poeta. Badituzue. Bazara. Bazara. Nik kanta baterako letra idatzi? Pff, nik poeta izan? Orduan pentsatu nuen zein ederra izango zan Tránsitos liburutik bertako kontakizunetatik abiatuta kanta bat egingo bagenu, papera eta boligrafoa hartu eta tintaz orriak zirriborratzen hasi nintzen. Oso berandu oheratu nintzen gau hartan, ez nintzen oheratu, harik eta paper batean lortu nuen arte kanta bat izan zitekena, izan ziteken letra osatu arte. Eta orduan bai, ohera sartu nintzen. Hurrengo goizean, esnatuta segituan, mobila hartu eta Ekaitzi idatzi nion kontatzen gertatutakoa. Eta galdera batzuk egin nizkion Ekaitzi kontatu ondoren nola ibili nintzen gauean idazten. Ekaitz, zuk uste duzu letra honek kanta baterako balioko lukeela? Baiezko kasuan animatuko zinateke elkarlanean elkarrekin kanta bat osatzen eta hemendik 3 astetara Beasainen egin behar dugun saiorako prestatu eta bertan aurkeztuko bagenu? Ahí ba, Aingeru, oraingo honetan zer ote du? Letra batzuk idazten ari dela. A ber. Hemendik 3 asterako Beasaingo jaialdirako letrak eginak eta musikatuak. Mezua irakurri nuenean, Aingeru madarikatzen hasi nintzen. Nik bakarrik dakidalako neri letra bat ontzea zenbat kostatzen zaidan. Neri letra bat ontzea hilabete eta erdi inguru kostatzen zait, normalean hitzekin ikaragarrizko borrokan aritzen naizelako. Eta Aingeruk proposatzen zuena zen hilabete eta erdian ez, 3 astean letra ondu eta gainera musikatu eta kanta bihurtzea. Baina aldi berean, bere letrak irakurtzean barruak irauli zitzaizkidan, oso oso barrutik idatziak zirelako, nabari zelako sukarraldi betean aritu zela, berak ondo esan duen bezala ordu txikiak arte, idazten eta idazten, zirriborratzen eta zirriborratzen, hitzei bueltaka, eta oso barrura iritsi zitzaidan, eta berak luzatutako amuari koxk egin nion, eta ni ere bere sukarraldi berean murgildu nintzen. Eta hurrengo eguneko ordu guztietan hor aritu nintzen. Hitz bat kendu, hitz bat jarri, eta berarekin hartu emanean, ea zer iruditzen ote zitzaion, nere borobiltzea, nere proposamena, eta konturatu nintzen ia-ia ni neu naizen baino gizon burugogor eta perfekzionistago batekin egin nuela topo, eta horrek oraindik eta gehiago erakartzen ninduen. Ikusten nuelako letra oso oso on baten bidean gindoazela. Lehenengo bi estrofak egin genituenean, eta jakinda gero kantu bihurtu behar zela, Xabierri bidali genion, berak melodia jar ziezaion. Eta aldi berean aritu ginen. Xabier melodia ontzen eta Aingeru eta ni Tetrisean. Hitz bat nik ondu, Aingeruri bidali, Aingeruk ondu, niri bidali, hau bai, hau ez, lehengoa gehiago gustatzen zitzaidan, eta oso oso harreman polita, ez da. Ipuinetan ez bezala jarri diogu izenburu, ipuinetan gauza bat saltzen digutelako, baina benetako ipuina bizitza bera delako. Bizitza bera delako irakurri, ikasi eta gogoan hartu beharreko ipuina. Aingeruk berak bizitakoa papereratu zuen eta kantu honetan oso argi geneukan zerbait bizia eta bizigarria. egin nahi genuela eta ezinbestean sartu nahi izan dugu Luziaren ahotsa, Luziaren bizipena, oraintxe esan dudan bezala, bizia eta bizigarria delako. Eta horrekin guztiarekin Xabierrengana joan eta Xabierrek musika jarri zion. Eta halako batean, Ekaitzen mezua jaso nun. Ahí ba, proposamen berri bat. Bi bertso, etorkizunean kanta luze izango diranen bi bertso, eta musikatzea nahi du. Larunbat goiz hartan, letra hartu, gitarra hartu, eta hortan hasi nintzen. Ordu erdi pasa eta idatzi nion, aizu Ekaitz, hau egina dago, listo, hemen duzu. Eta gehitu nion, goiz honetan aspaldiko bi lagun izan ditut, nirekin, etxean. Bata inspirazioa, eta bestea resaka. Eta honekin batera, aurkeztera gatoz kanta hori, kanta hau, ipuinetan ez bezala. Seme ze guapo zauden, amak zizun esan. Ama apo ez apa, erantzun zenezan. Nahiz ta ez zenekien, guapa esaten. Neska zinela argi, jakin zenezaken. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak hala esan zidan. Apoak ez daudela printzei begira, hemen apoak apa bilakatzen dira. Apoak apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitxirina ikusi eta mutila nintzela uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizue neska naizela. Begirune onarpen eta maitasunez ikusten zaitugula, ikusten duzunez, zarenaren ispilu eder eta lirain, zoriontsu loratzen ari zara orain. Bazen behin batean, da hala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan. Nahiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago. Nahiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez. Sekulako poza ematen digu gaur hemen zuen aurrean ipuinetan ez bezala kanta aurkeztea. Ekitaldiaren amaieran ikusiko dugu ere kanta hau ederki apaintzen duen bideoklip oso oso polita. Guk amaitzeko kontatzea kanta hau sortu ondoren gustoa hartu genion elkarlanean aritzeari. Maitemindu egin ginen hirurak, pixka bat edo asko, eta proiektu poetiko musikal baten sorkuntzan murgildu ginen. Dagoeneko bat ez 10 kanta dauzkagu prestatuta, laster, aurkeztuko ditugunak, baina hori beste istorio bat da, beste noizbait kontatua izan beharko duena. Eta hala bazan ez bazan, ez dadila inor sartu kalabazan, haur, gazte eta heldu, zuekin Ekaitz Goikoetxea, Xabier Creuet, eta Aingeru Mayor. Popatik banda! Preciosa la canción, maravillosa la actuación, eskerrik asko, Popatik Banda. Aingeru Mayor hacía referencia, para quienes no lo habíais entendido, a la publicación del libro Tránsitos, que recoge los relatos de 25 de las familias de Naizen, escritas por las madres y padres, y a cómo nació la idea de esta canción precisamente de la presentación del libro junto a Ekaitz Goikoetxea primero y sumando la música y voz de Xabier Creuet después. Al final del acto, decía Aingeru, os presentaremos en primicia el videoclip de la canción Ipuinetan ez bezala. Os damos la bienvenida en nombre de todas las familias de Naizen, las que están aquí presentes y las que no han podido venir. Ongi etorri ekitaldi honetara, eskerrik asko etortzeagatik, Naizeneko familia eta lagun guztiei, alkate jauna, aldun nagusiak, Euskadi eta Nafarroako parlamentuetako presidenteak eta gainontzeko ordezkari politikoak, elkarte eta lagun aktivistak. Muchas gracias también al Palacio Europa por todas las facilidades que nos han dado para la realización de este acto. Se cumplen 3 años ya desde que celebramos en Donostia el paso de Chrysallis Euskal Herria a Naizen. En aquel momento ya dijimos que seguiríamos el camino emprendido en nuestro nacimiento en 2015 y así lo hemos hecho. Hemos seguido trabajando por hacer más visible la transexualidad en la infancia y adolescencia a través de cientos de charlas abiertas en numerosas localidades. Agradecemos también desde aquí a tantos ayuntamientos su interés y su iniciativa, y a través de formaciones a profesionales en centros escolares, en centros de salud, en asociaciones, servicios sociales, entidades deportivas y de tiempo libre, etcétera. Hemos seguido también atendiendo a nuevas familias con alrededor de 200 nuevas atenciones cada año, familias que muchas veces se integran en esta gran familia que somos Naizen y que ya sumamos alrededor de 250. Además de estrenar nombre, en 2019 también estrenamos web, una web muy completa y con mucha información para ayudar a comprender la realidad que vivimos en nuestros hogares y con historias reales de niñas y niños de Naizen que os invitamos a conocer. Y el año pasado también lanzamos la canción y el videoclip Yo sé quién soy, que Kai Echaniz nos regaló y que nos recuerda la importancia de escuchar y acompañar para que cada niña, cada niño pueda desplegar sus alas. Es cierto que el COVID nos ha complicado mucho la situación, primero un confinamiento y después las medidas que dificultan los encuentros sociales tan necesarios en estos casos. El confinamiento, si bien fue beneficioso para quienes sufren acoso escolar, por ejemplo, y se sintieron mejor en la protección de su hogar, resultó muy perjudicial para muchas otras personas que no ven reconocida su identidad en el entorno familiar. Y también para quienes, aun teniendo el apoyo en el hogar, necesitan de una red social que les sujete en este proceso de reforzar su autoestima en una sociedad que les niega. Sobre todo cuando la mayoría de profesionales de la psicología y la psiquiatría desconoce y sigue negando su realidad. Continuamente tenemos relatos terribles en este sentido. Es imprescindible formar a profesionales de la salud mental para que puedan acompañar a jóvenes que, como consecuencia de no haber podido desarrollarse siendo quienes eran, presentan una sintomatología que necesita ayuda profesional. Pandemiak eragindako etenaren ostean, aurten espero dugu gure ohiko udaberriko familien topaketa berreskuratu ahal izatea, elkartzeko, hitzaldi eta tailerretan ikasteko, partekatzeko, gure seme-alabek euren berdinak ikusi ahal izateko, nagusiagoen referentea izateko be bai, biltzen garenean indartu egiten gara eta magia sortzen da, ez? Gaurkoan magia ekarri diguna gure laguna Thor izan da. Zuen gozamenerako gurekin dugu Thor magoa. Eskerrik asko, Bea. Egun on danori. Hor ondo dago. Bueno, kaixo. Gauza bat egingo dugu. Berotzeko pixkat, beroketa batzuk egingo ditugu, bale? Kanpoan hotz egiten dago, hemen ez hainbeste, baina nik eskuak asko erabiltzen ditut magiarako, beraz, denon artean lagunduko didazue apur bat berotzen, bale? Ni bezala egin behar duzue. Denok horrela eskuak. Ondo. Horrela. Eta berotu. Asko berotzen baldin bada, hotzitu ahal duzue, bale? Bestela, hemen zurik ezin da egin, bai? Oso ondo. Oso ondo. Ederto. Ederto. Oso ondo. Orain burua pixkat. Aurretatzera. Bueltaka gure gozue. Sorbaldak be bai, pixkat. Aurrerako be bai nahi baduzue. Hau gimnasia egitea bezala, baina gratis, bai? Bale, ederto. Eta orain adi egon behar gara, eh? Denak ni bestela egin behar duzue. Eskua gora guztiok. Ta bera. Bale, adi, eh? Eskua gora guztiok, eta bera. Ondo. Eskua gora guztiok. Ez dut bera esan. Atzamar hodiak, guztiok. Ondo. Berantza begira, ederto. Gurutzatu eskuak eta atzamarrak banan-banan fuerte lotu, bale? Den denok, eh? Atzekoak bai, eskinakoak. Voy a decir en castellano, eh? Los padres también podéis hacer, ¿vale? ¿Qué sois? ¿Muro de contención o qué es eso? Venga, todos atzekoak bai, eskinakoak, albokoak, ikusten da dena, bai? Atzamar txikitsuak, mugitu. Loditsuak, mugitu. Erdikoak. Bagoaz, eh? Bat, bi, eta hiru. ¿Qué ha pasado? Igual he puesto el nivel muy alto, ¿no? Lo voy a bajar, ¿eh? Lo voy a bajar. Hau ondo egin behar dugu, eh? Denok horrela eskuak. Bat, bi, eta hiru. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Bale, gauza bat egingo dugu, ikuskizun honetan, sorpresa bat dago. Nik bi partetan egingo dut magia, lehenengo parte hau eta gero bigarren parte bat, eta badakizu non dagoen sorpresa hori? Poltsa horretan. Hasieran utzi dudan poltsa horretan. Zuek ikusten baldin baduzue, ni hurbiltzen naizela tranparen bat egiteko, zuek alarma bezala garrasi egin beharko duzue, bale? Egingo dugu proba, eh? Bale. Bale, harrapatu duzue, ez dugu gehiagorik egingo. Hurbiltzen baldin bada, zuek garrasi eta listo. Eta orain bai, magiarekin hasteko, laguntzaile bat beharko dut. Alguien que me ayude. Vale, voy a decir una cosa. Por mucho que no me miréis, yo os veo. ¿Vale? Por dejarlo claro. Ez da hona etorriko, bale? Haur bat izan ahal da, alguien que me quiera ayudar. Vale, beitu, hor batek eskua altxatu du. Zein da zure izena? Ane, no, entonces no, no. Bai, bai, Ane, Ane, bai, bai. Ane, kartak erabiliko ditugu, beraz, lagunduko didazu pixkatxo bat. Eta gainera, batan batek egingo du notario lanak. Zu ez, bale? Beste batek egingo ditu. Bakizu nork? Honek. Kaixo, bakizu ze... Ah, no sabes euskera. Ba, no pasa nada. Yo sé castellano, no pasa nada. No pasa nada. ¿Tu nombre? Pepe, vas a ser como una especie de notario, ¿vale? No vas a cobrar, pero haces de, ¿vale, Pepe? Son todas las cartas iguales? Si no, no tendría gracia, vale? Ane, karta bat aukeratuko duzu. Nola? Pasako ditut kartak honela goitik behera. Zuk esango duzu geldi, esan altuan nik entzuteko, eta geldituko naiz, eta zeure karta ikusiko dugu zein den. Gainera, zure izena jarriko diot karta horreri, bale? Bakarra izateko munduan. Ondo, Ane? Bale. Nahi duzunean, geldi esan, bale? Bale, Ane, pixka bat azkarrago, bale? Animo, Ane, eh? Ane, animo, eh? Lasai, pixka bat azkarrago. Tampoco tanto, eh, Ane? Animo. Bale, hortxe. Bale, ba, begiratu ondo karta, Pepe, sobre todo tú, notario, la ves bien? Albokoek, bai? Abeslariek eta, bai? Zuek? Entradas baratas. Yo no la he visto, ¿eh? Yo no la he visto. Ahora sí. A ver, que no importa que yo la vea porque tengo que poner el nombre de Ane, ¿vale? Horrela. Ane, 7 de corazones, zazpiko bihotza, zure izena, hemen, en grande. Pepe, todo bien? Tiene que estar todo a tu gusto, Pepe, ¿vale? Oso ondo. Bueno, ba, karta honekin gauza arriskutsu bat egingo dugu. Beraz, kontuz ibili behar gara, lehenengo eta behin ziketu, mozketak egin, nahasketak egin, eta zer da kontua? Ojo, ojo a la inteligencia que hay detrás de esta magia, eh. Aneren kartak tinta gehiago dauka, bere izena idatzi dudalako. Oso gutxi, baina pixka bat gehiago. Tinta gehiago izateagatik, pisu gehiago dauka, eta pisu gehiago izateagatik niretzako errazagoa da manejatzea. Tontakeria dirudi, eta tontakeria da, eso lo he hecho adrede, eh? No, no tanto, no tanto. Baina niretzako funtzionatzen du. Karta guztiak kutxaren barruan sartuko ditugu, beraz, Pepe, coge la caja, por favor. Ahí está. Perfecto, comprueba que no tiene nada dentro. ¿Todo bien? Vale. Si tuviese algo, tampoco te lo habría dejado, vale? Bota, Pepe, eskerrik asko. Dana hemen barruan sartuko dugu, ondo itxita, eta hau arriskutsua dela esango dut. Claro, yo ya sé que hay alguno que puede estar así por ahí un poco tiquismiquis y puede decir, no, esas cajas tienen algo raro, ¿verdad, Pepe? Podías haberlo pensado, no, no has pensado. Bueno, pues podías haber pensado. Jarriko dugu gomatxua, kanpotik, horrela, ingurutik, eta horrela nahiz eta nik kutxa zabaldu nahi, ezin da zabaldu, gomatxua ingurutik dagoen bitartean. Baina hau arriskutsua egiteko. Erabiliko dugu. Hauxe. Oraindik ez da arriskutsua, bale? Baina gero bai. Eta ikusiko duzuen bezala, como podéis ver, beitu, No hay absolutamente nada, pero nada, Beitu. Ya está. Estoy arriba, vosotros ahí abajo, vale? A ver, ez dago ezer, vale? Tolestuta zegoen. Pepe, ¿quieres meter la mano? ¿Quieres disfrutar? No, disfrutas, pero desde tu sitio, no? Dana hemen barruan sartuko dugu, ondo itxita, eta arriskutsua dela esan dizuet, beraz, erabiliko dudana izango da, hauxe. Ba, no flipéis tanto. Hau arriskutsua da, beraz, hemendik aurrera, denak isilik. Que estoy muy loco, Shh. No, no. Eso viene en la segunda parte. Shh. Vale. A ver, que no es peligroso, pero le da tensión, vale? Zer egin behar dut? Oso azkar, zuek piperrik ere ikusi barik. Super rápido, sin que veáis nada, porque mi mano es más rápida que vuestra vista. Tengo que hacer. Quitar el cuchillo, abrir la bolsa, meter la mano, quitar la goma, abrir la caja, sacar las cartas, de todas las cartas buscar la carta de Ane, meter todas las cartas dentro de la caja menos la de Ane, cerrar la caja, la goma por fuera y con el cuchillo, zasca, en la carta de Ane. Increíble. Sin que veáis nada, porque mi mano es más rápida que vuestra vista. Bagoaz, eh? Bat! Bi! Eta hiru! Flipas. Ah, ez duzue sinisten. Bale? Bat, bi, eta hiru. Karta bat labanan agertu da, poltsaren barruan kutxa itxita gomatxua kanpotik dagoela, eta karta hau ez da edozein karta, munduan dagoen Aneren zazpiko bihotz bakarra. Ane, zuretzat, bale? Hartu, hortxe, ai! Más o menos, más o menos. Gero etorriko naiz berriro, ai, Ane, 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 Ane. Thor magoaren oparia. <laughs> Horrela ez du paperontzia bota behar. <laughs> Bueno, gero nator berriro, eskerrik asko, gero arte. Ze ona. En ocasiones, la gente se pregunta en un viaje qué es más importante, si el destino o el trayecto. En nuestro viaje hay algo quizá más importante que el destino y el trayecto, y es la compañía. El destino está aún ahí, lejos, en el horizonte. El trayecto es complicado, lleno de obstáculos, pero tenemos la suerte de contar con gente extraordinaria para acompañarnos en este viaje. Personas que, a pesar de las dificultades, están ahí dándonos su apoyo, que se han acercado a conocer nuestra realidad, que hacen de altavoz de la voz de nuestras hijas e hijos, que construyen puentes entre lugares en ocasiones demasiado lejanos, que están desbrozando y van abriendo camino en lugares hasta ahora casi impensables. Estas personas han demostrado un compromiso que solo los grandes corazones pueden sostener. Nos hacen el trayecto menos duro y logran que el destino hoy esté más cerca. Los premios Naizen son un reconocimiento a esas personas que desde diferentes ámbitos vienen realizando una labor tan necesaria como meritoria en favor de la transexualidad infantil y juvenil. Nafarroan eman genituen lehen aldiz 2020an, eta orduan jaso zituztenak izan ziren Ainhoa Aznarez eta Unai Hualde, azken bi parlamentuetako presidenteak, Luis Gabilondo, Nafarroako Gobernuko osasun zuzendari ohia, Iñaki Goñi sexologoa, Ekaitz Goikoetxea bertsolaria, Mikele Grande, elkarteko gaztea, askorentzat erreferentea, eta Kai Etxaniz, artista, aktivista eta laguna be bai. Oraingoan, Naizen sariak jasoko dituzte beste pertsona batzuek hemen ditugunak, eta jarraian aurkeztuko dizkizuet. El primer premio Naizen va a ser para una persona que mucho antes de su actual nombramiento ha venido ejerciendo como interlocutor de los servicios de salud y desde la cocina se ha implicado personalmente para construir puentes. Ha sido una pieza indispensable en los avances logrados en la atención de la unidad de género de Cruces y en nuestro objetivo de la despatologización. Siempre ha tenido una actitud de escucha y comprensión y ha mostrado su firme apuesta por seguir avanzando hacia una atención sanitaria de calidad para las personas en situación de transexualidad. Pepe Quintas, viceconsejero de Salud. Igo mesedez, Ander, saria emoteko. Ander. Zorionak, Pepe, te va a entregar el galardón, Ander. Emaiozu. Eskerrik asko, Ander maitia, zoaz eseritzera. Pepe, te lo sujeto. Te lo sujeto también. Qué bonito. Bueno, se ha puesto para ponerme 4 minutos en el crono, que es lo que me han dicho en la organización que dispongo. Bueno, yo tengo mucho peligro con esto. Iniciar. Bueno, egun on denori, eta eskerrik asko. Hasta aquí es lo que puedo decir en euskera, como se ha podido demostrar hace un momento con el papel que me han dado de notario. Bueno, eskerrik asko, Naizen, eskerrik asko Aingeru. No sé dónde estás, pero como bien sabes y como bien sabe Naizen, yo no estaría aquí ahora si no fuera por él. La verdad es que estoy un poquito emocionado. No, no. No, no. No voy a llorar, no voy a llorar. Pero se me olvidó lo que iba a decir. Lo que quería decir es que estoy muy agradecido y muy sorprendido con este premio, llamarlo como queráis. No me podía imaginar que Naizen o Aingeru hubieran pensado en mí, y más en el sentido de las palabras que ha dicho Bea antes. Yo la verdad es que no he sido muy consciente de que todo eso haya sido de verdad, sinceramente. Al revés, creo que lo que tengo que hacer es demostrar agradecimiento porque he aprendido mucho con Naizen y con Aingeru especialmente. Y la verdad es que para una persona, creo que para cualquier persona, una de las mayores motivaciones para seguir trabajando es poder seguir aprendiendo. Y eso lo he conseguido con vosotros, la verdad, en este asunto. Yo empecé con esta historia por encargo, las cosas como son, y lo que conocía de la transexualidad era lo que la más media suele conocer. Sí que era capaz de distinguir la identidad de género de la orientación sexual. Desgraciadamente, todavía hay algunas personas que se confunden un poco con esto. Pero bueno, yo entonces lo sabía y cuando me digo entonces estoy hablando del 2013, 2014, 2015. Hasta ahí bien. Y la transexualidad de las personas adultas la podía comprender. Pero la transexualidad infantil, en aquel momento, me costó. Como nos costó a muchos de los profesionales de Osakidetza, como todavía cuesta. Pero a base de leer, a base de escuchar y de atender a vosotras, a vosotros, de comprender testimonios, pues llegué a darme cuenta de que efectivamente la transexualidad no es algo que se elige. No se elige ser transexual, se es transexual. Y ese saber viene desde el momento de nacer, solo que no se puede expresar hasta que no se sepa hablar. La verdad es que era difícil comprender que niños que los tenemos identificados con un nivel de competencia y de autonomía tan limitado, ¿no?, para todo, fueran capaces de tener claro esto, cuando todavía, según la tradición, por lo menos católica, no se tenía uso de razón, ¿no? Incluso antes de esos 7 años o 9, o los que sean ahora, de tener uso de razón, era difícil de comprender que alguien, que una personita pudiera estar tan segura de su sexo, cuando su sexo no coincidía con sus genitales, ¿no? Pues sin embargo es así. Y eso llevó a comprender también que toda la práctica clínica con las personas transexuales, sobre todo en edad infantil, tenía que cambiar de paradigma, no podía basarse solamente en pruebas. Tenía que estar basada en un relato además de un niño o una niña, apoyado por su familia, por supuesto. Eso costó mucho y todavía queda por hacer. Pero estoy ya con el 4 minutos y lo único que quería es eso, agradeceros por lo que me habéis enseñado sobre todo y desearos que sigáis en este camino tan necesario para que la transexualidad infantil sea un hecho normalizado y naturalizado en esta sociedad. Eskerrik asko. Pepe, que te dejas el premio. Eskerrik asko. El segundo galardón es para una persona que ha estado siempre para Naizen y lo sigue estando a pesar de su apretada agenda. Su ejemplo de vida es un referente, sobre todo para nuestras hijas, porque pueden verse reflejadas en la certeza de una vida digna y plena para su futuro. Siempre nos ha regalado su sabiduría, su experiencia, su cariño y su sonrisa. Aitzole Araneta. Mei, mesedez. Epa, bai, zuk. Ua. Bueno, urduri nago, eh? Nik uste dut sari hau, gaur jasoko dudan sari hau, nere bizitzan emango didaten saririk garrantzitsuena dela. Bizitza hontan gauza asko egin ahal izango ditut, baino sari hau ematen didazue naizen hau izateagatik. Eta bene-benetan eskerrak eman nahi dizkizuet. Bueno, además, como veis y como ya anuncié a algunas personas, iba a venir como para recoger un Oscar. Y lo que, exactamente, para que se me vea bien, así con mucho, mucho brillo y pa recoger el premio más importante de mi vida. Y lo que espero es que no me alargue tanto como Almodóvar en los Oscar, que acabo agradeciendo hasta la Virgen de Santa María de la Cabeza. Pero bueno, una vez dicho eso, eskerrak jende askori dauzkat emateko. Hasteko, aita, ama, Mendi, ama Mila, beti, beti hor egoteagatik, hor zaude atzean izkutatuta, baina hor zaude, eta asko maite zaitudalako. Aita, gizonek askotan transexualitatearen gaia okerrago eraman dute, baina zu orain dela 15 urte zure alabaz eta ez zure semeaz hitz egiten agertu zinelako komunikabideetan. A las y los sexólogos, a los profesionales de la sexología sustantiva, porque frente a quienes nos niegan y frente a quienes quizás con la mejor intención también acaban distorsionando nuestras vidas, pensando que deberíamos ser de una manera determinada o que elegimos ser nada, pues desde la sexología, las y los profesionales de la sexología trasladáis el hecho sexual humano, que es precisamente difundir quiénes somos. Especialmente gracias a toda la familia de AEPS, a José Ralanda, porque todo esto para mí empezó contigo, a Susana Maroto, a Esther Pérez y a toda la labor que hacéis. A todas las personas y a todos los que me han amado y deseado, porque a veces también con sufrimiento, pero me habéis hecho comprender que no tengo un cuerpo equivocado, que no tengo unos genitales equivocados y que lo que tengo es un cuerpo, soy cuerpo, y este cuerpo lo tengo que cuidar y lo tengo que amar y lo tengo que proteger. Gainontzeko sarituei, Pepe Quintas, pues efectivamente, por ser uno de los profesionales que nos va a ayudar a hacer ese cambio de paradigma y a que personas como yo, como May, que ha salido conmigo al escenario, no sigamos pasando por situaciones humillantes y denigrantes, porque tienes un papel muy importante que jugar y porque ya lo estás jugando. A Ana y a Elaser Lersundi, por darnos todos los días una lección de vida, por transformar el dolor más grande que se puede tener en una lección diaria de humanidad, por la maravillosa relación que aún hoy, a día de hoy, que traspasa todas las fronteras, tenéis con vuestro hijo, y porque a mí me habéis enseñado que nos pueden arrebatar la vida, pero no nos van a poder arrebatar la dignidad. Bukatzen joango naiz, eh? Noski, naizeneko aita eta ama eta guraso eta familia guztiei. Aingeru orain dela uste dut 12 edo 13 urte ezagutu genuen elkar, eta nork esango zuen gaur hemen egongo ginela, hau dena egiten, ospatzen eta gizarte honen margin estuak handitzen eta gizarte inklusiboago bat egiten. Bea, Edurne, Luis, Arkaitz, Alaitz, horren beste aita eta ama. Nik uste dut zuek jaso behar dituzuela sari hauek, egunero, ze egunero egiten duzue lan paregabea zuen seme-alabak onartzen, maitatzen eta gizarteari begiak irekitzen. Sari hau, desde luego, nik zuei eman beharko nizueke. Eta noski, ez naiz ahaztu, Mikele, Xabier, Mei, Chloe, horren beste eta horren beste haur eta gazte. Por saber quiénes sois, porque nacer con unos determinados genitales pues no ha hecho que no seáis quienes sois, quienes ya sois, por saber que no tenéis que hacer nada para ser quienes ya sois y porque entre todas y todos vamos a empujar para que a todos esos sectores, a todos esos espacios donde no hemos accedido, vosotras y vosotros, si queréis, podáis llegar, podáis acceder y, si os apetece, seáis referentes para otras personas. Eta azkenik, eta ja bukatzen dut, porque parezco Almodóvar con su virgen, hau eskaini nahi diot, sari hau eskaini nahi diot Aimarri, Ekairi, eta aurretik etorri zareten guztioi. Gaizki pasa eta bizitza galdu baduzu ere, nik gauza bat badakit. Zuek izan zaretelako ni banaiz. Eskerrik asko. Amaitu. Ja, eskerrik asko. Hunkituta utzi nau, jolin. Bueno, me ha hecho spoiler de la siguiente presentación de Ana Martínez y Elasar Lersundi, Aita y Ama de Kai, porque Ana y Elasar han convertido, como decía Aitzole, el mayor de los sufrimientos, la muerte de su hijo Ekai, en luz y guía. Queremos otorgarles este premio por su fuerza, por su entereza, por su tesón. Ay, me emociono. Y por su constancia en favor de los derechos de las personas transexuales, por mantener viva la llama del samurái y por su lucha diaria para recordarnos que lo de Kai nunca debió suceder. Ana eta Elasar. Ay. Amore, mira quién nos da el premio, Inma. Eskerrik asko. Ay. Inma. Ay, mira. Iba a poner el cronómetro, pero mi teléfono no tiene eso. O sea que... Ay. Casi estuve pensando en hacerlo en euskera, pero mi euskera es de Ondarroa y seguro que hasta los escuadrones no me hubieran entendido. Y por eso decidí hacerlo en castellano. Al primero que me gustaría darle las gracias es a esa persona que nos dejó ser su padre y su madre. Va, va, va. Nos dejó ser su padre y su madre a los 16 años de vida que tuvo. Y luego nos dejó ser sus padres para la eternidad. También por esa fuerza que nos transmite desde que se transformó en la ocupa de nuestros corazones. Como bien sabréis, Se llama Kai. Agradecer a mi familia de sangre por el apoyo en todo momento y, por supuesto, también a esa otra familia que, aun no siendo de sangre, igualmente es importante, que se llama Naizen. Nuestra gran familia. También quería agradecer a Arantxa Ibarra, Izaskun Arandia y todo el elenco de personas que hizo posible grabar un legado que quedará para siempre entre nosotros. El corto documental Mi pequeño gran samurái. Un agradecimiento especial, con permiso de todos, a esos amigos que día a día están ahí, dándonos fuerza, aunque muchas veces ni ellos se dan cuenta del buen trabajo que están haciendo con nosotros. Y para terminar, porque mi cronómetro no marca nada, para terminar esta chapa, quiero dar las gracias y más allá a nuestra hija Iradi, que es una guerrera que siempre está ayudando. Ahí donde le piden, siempre está ayudando. Seguiremos en la lucha de Kai y la de todos nosotros para visibilizar la diversidad y visibilizar a las personas que sean niños, adolescentes, mayores, trans. Un musu y gracias a todos. Espera un momento, que todavía tengo tiempo. Esto no viene en el guión. Cuando falleció Kai, al de X tiempo, no me acuerdo ahora los tiempos, tenía ganas de hacerle una pregunta a Iradi, a nuestra hija, pero no me atrevía, porque tenía miedo a la respuesta que me podría dar. Miedo, pánico, terror tenía a la respuesta. Ahora como 2 meses por ahí será, ¿no? Me cargué de valor y le pregunté. Le pregunté, Iradi, a ti si alguien te pregunta si tienes algún hermano o hermana, ¿qué contestarías? Me mira así y me dice, che, ¿qué tontería estás diciendo? Yo tengo a mi hermano Ekai. Y ahí, pues, es que no hay palabras para explicarlo. Dije, guau, guau. Porque Iradi, desde el 15 de febrero del 2018, me acuerdo que fue a casa de Irunche, una amiga nuestra, que es mi hermana abortiva, que le llamo yo. Y desde casa de Irunche le mandaba WhatsApp a su madre, a mí no, porque no tengo WhatsApp, y le preguntaba, ¿qué tal estáis? ¿Habéis comido? ¿Habéis dormido? Eso con 12 años. Y ahora va a cumplir el día 3 de febrero, el día de San Blas, porque le hizo a la madre Blis Blas, va a cumplir 16. Y ahora le doy el paso a Ana para que lea lo último. Esto es una carrera de fondo y, como en todas las carreras, unos llegan los primeros, otros llegan los últimos y algunos se quedan por el camino. Ekai se quedó en el camino, pero nosotros llegaremos a la meta por él, porque juntos lo conseguiremos. Eskerrik asko, Tixera. Eskerrik asko. Bueno, muchas veces, vamos a ver si le damos la vuelta a esto, si no, no voy a poder seguir. Muchas veces hemos subrayado la importancia de los referentes. Bere garaian gure elkarteko Kimetz, Gaboren papera egin zuen Goazen telesailean eta jakin badakigu oso garrantzitsua izan zela haur askorentzat. Erreferente garrantzitsua. Oraingoan gurekin ez dago, baina bere kideen bideoa jaso dugu. Aurrera. Kaixo! Bueno, badakigu gaur oso egun berezia dela zuentzat. Tamalez, gaur kontzertua dugu eta ezin izango gara zuekin egon. Baina hala ere, Goazeneko talde guztiaren izenean babesa eta maitasuna bidaltzen dizuegu. Eskerrik asko! Aur Maia! Maia! Eskerrik asko, equipo. Gracias al apoyo de las formaciones políticas aquí presentes, en junio de 2019 logramos un hito importante, la reforma del artículo tercero de la Ley de Transexualidad de Euskadi. Con esta modificación, a efectos de la ley, la consideración de persona transexual hoy en día se rige por el derecho a la libre autodeterminación de la identidad sexual, un derecho que por ley no puede ser limitado ni dificultado, aunque en la práctica demasiadas veces lo sigue siendo. Gracias a este cambio, las personas transexuales pueden acogerse a lo establecido en la ley sin necesidad de un diagnóstico o informe psiquiátrico, psicológico ni de tratamiento médico obligatorio. Quiero pediros también un aplauso de agradecimiento para estos partidos que nos ayudaron a lograrlo. Pero esto no acababa ahí, seguimos trabajando para modificar la ley y ya existe una propuesta consensuada de reforma. Esta reforma es literalmente de vital importancia para la calidad de vida de las personas transexuales y además es urgente. El futuro de muchas personas depende de ello. Desde aquí emplazamos a los partidos que han mostrado su buena disposición a trabajar para su tramitación de forma inminente. Zuen babesa behar dugu eta lehen behar dugu, nos urge. Helduei askotan hainbeste kostatzen zaizkigun gauzak oso modu errazean ulertzen dituzte haurrek. Horrela kontatu zigun Goranek iaz, Aitziber Garmendiak egindako bakarrizketa zoragarrian, eta hementxe dugu berriz ere Gorane begiradak aldatzera animatuz. Kaixo, Gorane naiz, gogoratzen zeaten nitaz Martinen laguna. Ni neska naiz eta arroxa gustatzen zait, baina ez zaizkit panpina gustatzen. Nere lagun Andoitzei panpinak asko gustatzen zaizkio, hau berea da. Eta arroxa gustatzen zaio, bera mutila da. Gero Martinei, gustatzen zaizkio kamioiak eta gustatzen zaizkio baita ere, unikornioak. Bueno, eske gauza asko gustatzen zaizkigu. Kontua da, nere amak esaten didala, ze batzutan Martinek kontatzen digu nola bera jaio zenean Martina izena jarri zioten, pentsatzen zutelako neska zela, baina gero ez ez, gero konturatu zirela mutila zela. Eta orduan nere amak esaten du, eske oso txikia da oraindik hori jakiteko, ze 5 urte ditu. Baina orduan, hemendik urte batzutara esaten badu, 15 urterekin esango dute. Eske oraindik nerabea da, eta nerabeek ez dakite zer nahi duten ere. Eta esaten badu 25 urterekin esango diote. Baina, zergatik ez duzu lehenago ez da, orain konturatu zea mutila zeala. Orduan noiz esan behar deu? Eske ez da erresa asmatzea, ulertze ez dute hau? Norbeak dakienean esaten du, takitxo. Eta beste gauza bat, nahi amak esaten dit, kalean nijoanean eta pertsona bat ikusten dudanean, atentzioa ematen didana, ni begiratu egiten diot. Eta begiratu egiten diot eta amak esaten dit, Gorane ez begiratu. Eta esaten dit berriz ere, Gorane que no mires, que te he dicho que no mires. Zergatik ezin dut begiratu. Nik begiratzen dut ikusteko, eta ikusten dut ikasteko. Baina eske, claro, nik begiratzen dut normal, begiratzen dut horrela. Eta dena begiratzen dut, baina eske nere amak begiratzen du diferente. Nere amak begiratzen du horrela. Eta claro, horrela ez da ikusten. Horrela egiten da epaitu. Begiratu behar da ikusteko eta ikasteko, ez epaitzeko. Bale? Begiratu horrela. Eta ikusi eta ikasi. Eta ez begiratu horrela. Eta epaitu. Ulertu ez dute hori. Beste gauza bat, gaur Naizenek 2 urte egite ditu eta nik eman nahi dizkiet eskerrak. Ze pila bat lagundu diote Martini eta bere familiari. Nik maite zaituztet infinito, Naizen, eskerrik asko. Kantatuko joan zorionak denok batera. Venga, nik uste nago, kantatu denon nerekin batera. 1, 2 eta 3. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Naizen, zorionak beti. Ikusi eta ikasi, ikusten gaituztela ikusi nahi dugu, bale? Muxu handi bat, maite zaituztet infinito. Eskerrik asko Gorane, eta hau urtebetetze bat denez, animatzen jarraitzeko berriro gurekin Tormagoa. Aurrera. Kaixo, berriro ere, soy el de antes, ¿vale? Por cierto, Pepe, te han dado un premio, ¿no? Si lo llego a saber, te doy más caña, pero bueno, no pasa nada. Pa otro día. Gauza bat egingo dugu, beste laguntzaile bat beharko dut, beraz, nork lagunduko dit? Beitu, hor daukagu bat. Zein da zure izena? Bai, Sara, gauza bat egingo dugu. Kartak ezagutzen dituzu? Bai? Bale, gauza bat egingo dugu, bale? Hurbilduko zara hona aurrera? Bai? Euskaraz badakizu, Sara? Hurbilduko zara, bai? Txalo bat emango diogu, bai? Sara, gauza errez bat, bale? Karta guztietatik bat hartuko duzu. Nola? Pasako dut horrela eskinatik, horrela atzamarra, ¿vale? Me han hecho test de antígenos, ¿vale? Tranquilos. Ya, ya dado negativo, bai? Sara, no? Sara, paso por la esquina horrela, eta zuk esango duzu geldi, para, ya, stop. So, no, ¿vale? A los caballos, pero a mí no. Cuando quieras. Oso ondo, oso ondo. Sara, begiratu ondo karta. Ikusten duzu? Bai? Los que hacen así pa mirar, ya sé que no lo han enseñado por ahí, ¿vale? 9 de corazones, bederatziko bihotza. Hartu karta. Oso ondo, Sara, perfecto. Eta oso erreza da, bale? Jarriko zara, apur bat buelta emonda, como encarando, hori da, hartu horrela ezkerreko eskuagaz. Con la otra izquierda, bai, beste ezkerra. Bueno, berdin du. Erditik egingo duzu. Sara, badakizu goitik bera egiten erditik? Horrela, a la de tres, ¿sabes hacer por la mitad? Sí, no? Fuerte, vale, Sara? A la de tres, eh? Horrela. Badakizu egiten? No, espera, espera. Sara, a la de tres, cuando llegue a tres, vale? Bagoaz, bat, bi, eta hiru, fuerte, Sara. Eta ondo egiten baduzu, fu, de una salen dos, ¿verdad, Sara? ¿Qué? ¿Se rompe? A ver, rómpela. Sí, pero fuerte, fuerte. Haz de arriba abajo, fuerte. Fuerte, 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 Sara, hasta el final, fuerte, fuerte. Sí, fuerte. Más, sin miedo, Sara. Hasta el final, fuerte. Madre mía, vaya desastre. Vale, Sara, oso ondo, oso ondo, Sara. Pon los dos trozos uno encima del otro. No, no intentes arreglar el puzzle, que se nota, Sara. Una encima de la otra, bata bestearen gainean. Así, así, beitu, Sara. Así, así, una encima de la otra, así, hori da. Y de arriba abajo otra vez, a tu estilo, ¿vale? Eso es, rómpelo otra vez. Rómpelo, sí, rómpelo. Fuerte, fuerte, Sara, fuerte, igual que antes. Igual que antes. Ya, es más complicado. Bueno, la otra también, haz, la otra, el otro trozo, bai, oso ondo. Bai, bueno, esto está complicando un poco, Sara, no pasa nada, Va, vas bien, vas bien. Sara, esto es más difícil ya, Pon todos juntos, eta berriro, ras, fuerte, más trocitos. Madre mía. Vale, para ya, Sara, para ya, para ya, para ya. Coge todos los trozos, Sara. Bueno, esto es un desastre. Aunque he dado negativo, voy a mantener protocolos, vale? Zatitxo guztiak hemen, Sara. Oso ondo. Vale, perfecto. Sara, badaukazu poltsikorik edo? Bolsillos o... Bai, badaukazu? Algún bolsillito? Bai. Pues te vas a guardar La esquina de tu gran estropicio, vale? Hartu horrela zara, oso ondo. Ederto, gorde poltsikoan. Oso ondo. Eta txalo zaparra handi batekin zure lekura bueltatu. Bai? Bueno, gauza bat egingo dugu, eskerrik asko, Sara. Saiatuko naiz hau apur bat konpontzen, beraz, hau konpontzeko sua erabiliko dut. Baina tarteko zeo zer egingo dugu, bale, va a ser suave, va a ser suave, eh? Beraz, norbaitek badauka hortik kleenex bat? ¿Alguien tiene un kleenex? Sin usar? Bai? Bota, bota paketia, bai? Eskerrik asko. Bai, oso ondo. Zein da zure izena? Camila. Camila, bale, eskerrik asko, Camila. Foxy Cream. A tope, eh? Oso ondo. Ai, ai, que ha quedado delante. Bueno, lagundu ahal badiozue, bai? Bale, botako ditugu hemen Camilaren kleenexean zatitxoak, Sarak egindako estropizioa. Eskerrik asko etortzeagatik, Sara. Bale, eta orain suarekin saiatuko naiz hau konpontzen. Lo voy a decir en castellano para que quede muy claro, ¿vale? El fuego es peligroso. Esto no hagáis en casa, ¿vale? Lo hacéis en casa de otro, ¿vale? O en el patio del colegio, o hacéis... Bueno, no lo hagáis, ¿vale? No lo voy a hacer ni yo. ¿Sabéis por qué? Porque me lo acaban de prohibir. Y antes de que se me tiren encima tres seguratas, no lo voy a usar, ¿vale? Voy a hacer con soplido mágico, ¿vale? También es verdad que hoy en día un soplido es más peligroso que el fuego, pero bueno, ahí lo dejo. Bagoaz, bat, tranquilos que hago negatibo, eh? Bi, eta hiru. Vale, bastante bien. Vale, bueno, ondo goaz, apurka apurka, konpontzen ari da karta, baina bukatzeko erakutsi behar dizuet nire sorpresa. Estoy lejos, vale? Gero eta hurbilago, bai. Vale, vale, harrapatu duzue, ikuskizun osoan zehar ez naz hurbildu, orain bai, porque hay que terminar. Eke. Ya está, energúmenos, ya está. Zer egongo da poltsaren barruan hasieratik, desde el principio, ahí colgado, ¿qué habrá? La carta. Atando cabos, ¿eh? No. Nere hamaiketakoa. Hamaiketako xumea, baina, bai. Bueno, gauza bat egingo dugu. Sara, saiatuko gara bukatzen, bale? Bi laranja ditut, bat erabiliko dugu magia egiteko eta bestea eliminatuko dugu, bale? Zein gure duzu? Zein nahi duzu? Hau? A ver, que no, apunta, a ver. ¿Esta quieres? Bai, hartu, eh? La quitamos, eh? Kontuz, eh? Sobre todo los de alrededor. Kontuz, eh, Sara? Vale, gauza bat egingo dugu. ¿A que se ha puesto el choto? Bai. Te lo paso a ti y que vaya rulando, ¿vale? Sin mucho contacto. Bai? Ahí está. Vale, oso ondo. Quédatela de regalo, bai? Eskerrik asko. Besteakin, magia egingo dugu, baina magia egiteko, imaginazio pixkat behar dugu, bale? Eskua denok horrela. Me siento muy poderoso al hacer esto, eh? Egin horrela. Eta zatitxuak, desagertu dienak, laranjara bota. Fu. Vale, los ruiditos sobraban. Laburpena. Provoco eso habitualmente. Laburpena. Sarak karta bat aukeratu du. Karta horrekin desastre hutsa egin du. Gero, karta hori desagertu egin da, eta hasieratik bi laranja zeuden, baina Sarak bat nahi zuen beratzako, bestearekin magia egiteko. Eta hemen? No. Hay algo. Aterako dugu, suabe, suabe. Eta, Sara, zeure karta bederatziko bihotza zen. Bai, pero si os acordáis, no puede estar entera, porque Sara tiene un trozo. Sara, hartu zatitxua eta etorri hona mesedez. Para terminar el puzzle. Oso ondo. Mierda, se ha cerrado. Ay. Eskerrik asko, Sara, eh? Espera, espera un poco, espera un poco, espera un poco. Que este es tu momento, Sara. Hartu, Sara, zuretzat, konprobatzeko. Ale, ez hau negatibo, Sara? Bai. Eskerrik asko. Buelta bat zara, Sara. Ah, Sara, bai, buelta, buelta, buelta. Gauzatxo bat. Eseri, bai, eseri, eseri, eseri. Te puedes sentar. Tienes la otra naranja tú, la que has decidido que se quedaba para ti. Luego la gente te preguntará, Sara, uf, ábrela. ¿Habrá otra carta? Pero si hay otra carta no puede ser igual que la tuya, no puede encajar. Vale, tienes dos opciones, Sara. Enseñarás a todo el mundo abriendo que es una naranja normal. Y la otra opción es que te guardes el secreto para toda tu vida sin abrirla. Haz lo que quieras, que si tuviese algo tampoco te lo habría dejado, ¿vale? Eskerrik asko eta hurrengo arte, mila esker. Ondo izan, agur. Eskerrik asko, doctor. Bueno, amaitu aurretik, iragarri moduan ipuinetan ez bezala abestiaren bideoklipa ikusiko dugu estreinaldian. Abestiak bizipen gogorra modu goxo eta positiboan islatzea lortu duen bezala, hala nahi du bideoklipak. Horixe baita Naizenen filosofia. Eraso eta arazo guztien gainetik, maitasunetik eraiki. Espero dugu zuen bihotzetara iristea. Seme ze guapo zauden, amak zizun esan. Ama apo ez apa, erantzun zenezan. Nahiz ta ez zenekien, guapa esaten. Neska zinela argi, jakin zenezakeen. Argia ez dagoiko liburuen jiran. Nire lagun poetak hala esan zidan. Apoak ez daudela printzeei begira. Hemen apoak apa bilakatzen dira. Ai bihotzak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti. Begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitidina ikusi eta mutila nintzela uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizue neska naizela. Begirune onarpen. Eta maitasunez ikusten zaitugula, ikusten duzunez zarenaren ispilu eder eta lirain, zoriontsu loratzen ari zara orain. Bazen behin batean, ta hala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan. Nahiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago. Nahiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, ipuinik ez dago. De la mano, como esa madre y esa hija de la mano, así queremos seguir caminando en vuestra compañía, con el objetivo último de que algún día nuestra asociación no sea necesaria porque nadie tenga que pelear para que le vean. Baina lan handia dugu oraindik, eskola jazarpena, erasoak, osasun arreta okerra, denak oinarri berdina dauka, ezjakintasuna. Horregatik jarraituko dugu gure seme-alaben errealitatea ikusgarri egiten, euren eskubideak aldarrikatzen eta aniztasuna baloretzat duen gizarte baten eraikuntzan lanean. Seguro que os vamos a tener a nuestro lado, porque, como dice la canción, no hay mejor cuento que la vida. Muchas gracias por ayudarnos a cambiar el cuento para tantas personas. Eskerrik asko. Seme ze guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zenezan, nahiz ta ez zenekien guapa esaten, neska zinela argi jakin zenezakeen. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak hala esan zidan, apoak ez daudela printzeei begira, hemen apoak apa bilakatzen dira. Ai bihotzak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitidina ikusi eta mutila nintzela uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizue neska naizela. Begirune onarpen eta maitasunez ikusten zaitugula, ikusten duzunez zarenaren ispilu eder eta lirain, zoriontsu loratzen ari zara orain. Eta hala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan. Nahiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago. Nahiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, ipuinik ez dago. Seme ze guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zenezan. Nahiz ta ez zenekien guapa esaten, neska zinen.